Kristorekin guk fede bera, bataio bera, bera jainkoa, jaunen jauna guztion aita. Corpus batean zati asko bihotzez bat, espiritua bat eman digu jainkoak. Argatik gora diogu, Kristorekin guk fede bera, bataio bera, bera jainkoa, jaunen jauna guztion aita. Aitaren eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean, jauna zuekin, zenideok, San Andres Dunglak presbiteroa eta lagun martiriak gogorazten ditugu gaur. Celebramos la memoria de los santos Andrés Dunglak y compañeros mártires, vietnamitas de los siglos XVII al XIX, canonizados por San Juan Pablo II. El anuncio del Evangelio en las regiones del Vietnam fue recibido con alegría por mucha gente. Esta aceptación fue probada pronto con la persecución y muchos fueron los mártires en los siglos siguientes. El grupo que celebramos hoy está compuesto por 96 vietnamitas, 11 misioneros dominicos españoles y 10 franceses. Senideok, apaltasunez jo dezagun jangoikoarengana, bere errukia eskatuz humildemente reconozcámonos pecadores e imploremos de Dios su misericordia. Jesus jauna, behartzuen alde zaudena, erruki jauna. Jesus jauna, indargabeen babesleku zarena, Kristo erruki. Jesus jauna, bekatarien itxaropen zaituguna, erruki jauna. Erruki dakigula jainko guzti zaltzua eta gure pekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara. Amen. Egin dezagun otoitz. Aitatasun ororen iturri eta sorburuzaren jainkoa, odola isurtzeraino onartu zuten Andres eta lagun martiri santuek zure semearen gurutzea. Egizu haien otoitzari esker zabaldezagula zuganako maitasuna geure zenideengan eta lor dezagula zure seme eta alaba izena baita izana ere. Zure seme Jesukristo gure jaunaren bitarte, zurekin eta Espiritu Santuarekin batean, jainko eta errege bizi bai da gizaldi eta gizaldietan. Danielen profezia liburutik. Egun haietan, Baltsatzar erregeak 1000 goi-funtzionario gonbidatu zituen otordu handi batera, eta ardoa edaten hasi zen haien aurrean. Ardoa beroturik, bere aita Nabukodonoserrek Jerusalengo tenplutik hartu zituen urrezko eta zilarrezko ontziak ekartzeko agindu zuen, bere funtzionario, emazte eta ohelagunekin batera haietatik edateko asmoz. Ekarri zituzten bada Jerusalengo tenplutik hartutako urrezko eta zilarrezko ontziak, eta haietatik edan zuten erregeak eta funtzionarioek, beraren emazteek eta ohelagunek. Ardoa edaten zuten bitartean, urre, zilar, brontze, burdina, zur eta harrizko jainko irudiak goresten hasi ziren. Bat-batean giza esku bat agertu zen eta aretoko paretan
argimutilaren aurrean atzez idazten hasi. Idazten ari zen eskua ikustean, erregea zuri-zuri jarri eta buruan asturik, indarrik gabe eta belaunak dardar gelditu zen. Sarrarazi zuten Daniel erregeaingana eta honek galdetu zion. Zu alzara, Daniel, nire aita judatik gatibu ekarri zituen juduetakoa? Jainkozko inspirazio duzula eta bere biziko buru argitasunaren, adimenaren eta jakinduriaren jabe zarela jakin dut. Zuk omen dakizu gauza ilunak argitzen eta arazo korapilotsuak erabakitzen. Beraz, hor idatzia irakurri eta esanahia saltzen badidazu, purpuraz jantziko zaitut, lepoan urrezko katea jarriko eta agintzen 3. izango zara nire erreinuan. Danielek erantzun zion. Errege jauna, gorde zeuretzat zeure erregaluak eta sariak, edota eman besteren bati. Baina irakurriko dizut hor idatzia eta azalduko esanahia. Zeruko jaunaren aurka altxatu zarazu, haren tenploko ontziak ekarriz eta zeure funtzionario emazte eta ohe lagunekin ardoa edateko erabiliz. Bitartean, urre, zilar, brontze, burdina, zur eta harrizko jainko irudiak, ezer ikusten, entzuten eta ulertzen ez duten irudiak goretsi dituzu. Baina ez diozu aintzarik eman zure bizia eta etorkizuna bere esku dituen jainkoari. Horregatik bidali du jainkoak idatzi hori egin duen eskua. Idatziri dagoena hauxe da. Mene, tekel, parsin. Itzoien esanahia berriz hauxe. Menek zenbatua esan nahi du, hau da, zenbatu ditu jainkoak zure erregetzako egunak eta muga jarri die. Tekelek pixatua esan nahi du, hau da, pisuan pixatu zaituzte eta eskaz aurkitu. Parsinek zatitua esan nahi du, hau da, zure erreinua zatitua izan da eta mediarrei eta pertsiarrei emana. Jaunak esana. Eskerrak zuri jauna. Bai handiak eta harrigarriak zuk eginak, oi jauna, jainko algustiduna. Bai handiak eta harrigarriak zuk eginak, oi jauna, jainko algustiduna. Kanta jaunari kantu berri, egintza harrigarriak egin baititu. Garaipena eman dio bere eskuinak, bere beso santuak. Bai handiak eta harrigarriak zuk eginak, oi jauna, jainko algustiduna. Bere garaipena ezagutarazi du jaunak, bere salbamen egintza agertu nazion aurrean. Ez da ahaztu bere maitasunaz, Israel herriari dion leialtasunaz. Bai handia eta harrigarriak zuk eginak, oi jauna, jainko algustiduna. Aleluia. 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 Izan leial heriotzaraino dio jaunak, eta garaipen koroa betiko bizia emango dizut. Aleluia. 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 El Señor esté con vosotros. Y con tu espíritu. Lectura del Santo Evangelio según San Lucas. Gloria a ti, Señor. En aquel tiempo dijo Jesús a sus discípulos: os echarán mano, os perseguirán entregándoos a las sinagogas y a las cárceles,
y haciéndoos comparecer ante reyes y gobernadores por causa de mi nombre. Esto os servirá de ocasión para dar testimonio. Por ello, meteos bien en la cabeza, que no tenéis que preparar vuestra defensa, porque yo os daré palabras y sabiduría a las que no podrá hacer frente ni contradecir ningún adversario vuestro. Y hasta vuestros padres y parientes y hermanos y amigos os entregarán, y matarán a algunos de vosotros, y todos os odiarán a causa de mi nombre. Pero ni un cabello de vuestra cabeza perecerá. Con vuestra perseverancia salvaréis vuestras almas. Palabra del Señor. Gloria a ti, Señor Jesús. Seguir a Jesucristo exige por nuestra parte pues, confianza, ¿no? Con la certeza de que Él siempre nos va a acompañar y nos va a fortalecer y también pues, nos va a dar el don del Espíritu Santo, que también nos va a dar pues, la sabiduría y las palabras que necesitamos, ¿no? Para dar testimonio de Él, ¿no? A esto nos invita y nos anima, ¿no? El Evangelio de este día, ¿no? En el que celebramos también a estos mártires vietnamitas, que ciertamente, pues también en momentos duros de persecución, pues supieron dar testimonio y supieron ser fieles al Señor hasta sacrificar sus vidas, ¿no? Ciertamente eso no es mérito de ellos, sino es un don de Dios, que ciertamente uno luego tiene que colaborar, tiene que acoger, pero ciertamente la fortaleza que ellos tuvieron al entregar sus vidas en el martirio, pues es un don de Dios. Eso está fuera de las fuerzas humanas, ¿no? Simplemente hay que leer un poco el testimonio de estos mártires, las cartas que ellos escribían, y se ve que tienen una fuerza sobrehumana, ¿no? Para perdonar, para resistir ante las tentaciones, para resistir todas las pruebas, ¿no? a las que son puestas, ¿no? Y ciertamente eso es Dios el que fortalece, el que ilumina, el que acompaña. Y como dice el Evangelio de hoy, ¿no? No hay ni un pelo de nuestra cabeza que se nos caiga sin el permiso de Dios, ¿no? Sin que Dios lo sepa, ¿no? Por eso, pues también en nuestra vida, ¿no? Nosotros, pues, igual no nos corresponde ser mártires, pero sí que en el día a día estamos llamados también, pues, a esa entrega al Señor, a esa confianza en el Señor, a ese vivir seguros de que Dios siempre está con nosotros, junto a nosotros. Él nos acompaña, Él nos fortalece, Él nos ilumina también, nos da la sabiduría, que no es una sabiduría humana, sino la sabiduría que viene del Espíritu Santo, también pues para dar testimonio de Él, ¿no? Ante el mundo, que muchas veces pues vive en la oscuridad, vive en la mentira, y a nosotros pues nos corresponde ser fieles y dar ese testimonio de la verdad, ¿no? Y todo ello, pues sabiendo que también puede traer persecución, pero que también el Señor ahí nos fortalece, ¿no? Y que no hay, pues, un pelo de nuestra cabeza que no se caiga sin que Dios lo sepa, ¿no? Bueno, pues le pedimos al Señor, ¿no? Fortalecernos en esta confianza, en esta certeza de que siempre Él está con cada uno de nosotros. Así sea. Beren fedea azkeneraino aitortuz, Kristo lehenengo martiriarekin bat egin zuten San Andres eta bere lagunak, otoitz lagun harturik, zuzen diezaizkiogun jainkoari gure eskariak. Martirien oroipenak eta testigantzak sendo dezala Eliz elkarte osoa Kristorekiko atxikimenduan, eska diezaiogun jaunari,
Kristau direla azaltzeko beldurrez naiz lotzaz direnak martirien etzenplua ikusirik indar berri daitezela beren fedean, eskadi ezaiogun jaunari. entzun arren jauna. Gaur egun ingurua eta giroa aurka izanik ere Jesusen jarraitzaile direla ausarkia aitortzen dutenek eta horren arabera jokatzen suma dezatela beren baitan espirituaren laguntza, eskadi ezaiogun jaunari. Beren seme-alaben onerako gaixoak naiz ezinduak zaintzeko edozein zerbitzu isil egiteko bere bizia ere ematen dutenek izan desatela jainkoak beste inork eman ez dezakeen zaria, eskadi ezaiogun jaunari. Entzun aita honorre gure eskari hauek, San Andres eta bere lagun martiri santuen oroipena egiten dugun honetan, Jesukristo gure jaunaren bitartez. Amen. Bedinkatua zu jauna, zerulurren jangoikoa. Zure esku zabaletik hartu du gorain ekarri dizugun ogi hau, urraren indarrak eta gizona lana sortu hau egingo zaigu biziaren ogi. Bedinkatua zu jauna, zerulurren jangoikoa, zure esku zabaletik hartu du gorain ekarri dizugun ardo hau. Matzondoaren indarrak eta gizona lana sortu hau egingo zaigu betiko zorionaren edari. Zenideok, egin dezagun otoitz guztio batean Eliza osoaren oparia jangoikoari eskaintzerakoan. Onartu, aita guztizona martiri santuen ekaldia ospatzean, eskaintzen dizkizugun oparigaiak eta egizu geure bizitzako ezbeharren artean bizi gaitezela beti zurekiko leial eta eskain dezagula geure burua zuretzat opari atzegingarri. Jesukristo gure jaunaren bitartez. Jauna zuekin. Eta zure espirituari. Gora bihotzak. Eskerrak jangoiko gure jaunari. Egoki da bai eta zuzen bidezko eta salbagarri, nonai eta beti guzuri eskerrak ematea, jauna eta guzti santu, jainko algustidun beti ereko horri. Martiri santuak goratzean, zu goratzen, zaitugulako, eta haien martiritzako sufrimenduetan zure indarraren egintzak miresten ditugulako. Zuk ematen duzu bihotzonez fede gartzua, zu sendotzen iraupenean, eta garaipena ematen hilzorian, Jesukristo gure jaunaren bitartez. Horregaitik, zeruko eta lurrekoak kantu berria abestuz, adoratzen zaituzte eta guk ere, aingeru guztiekin batean beti eta beti abesten dizugu. Santu, santu, santua, Diren guztien jainko jauna, zerulurrak beterik dauzka, zure diztira. Osana, zeru moienetan, bere inkatua, jaunaren izenean, datorrena. Osana, zeru moienetan.
Santu zerabai jauna eta santutasun guztiaren iturri. Egitzatzu bada santu ogi ardo hauek, zeure espiritua isuriz. Jesukristo gure jaunaren gorputz eta odol egin daitezen guretzat. Berak saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zijoala, ogila hartu eta eskerrak emanez zatitu zuen, eta bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazue eta jan guztiok honetatik, hau nere gorputza da eta zuentzat emango dena. Era berean, afalondoan, kaliza harturik, berriz ere eskerrak emanez, bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazue eta edan guztiok honetatik, hau nere odolaren kaliza da eta, lunberri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat, pekatuak barkatzeko isuriko dena, egizue hau nere oroigarri. Hau da sinismenaren misterioa. Horregaitik, jauna, zure semearen eriotza eta piztuera gogoratuz, zilaren ogila eta salbamenaren kaliza eskaintzen dizkizugu, zuri eskerrak emanez saldarean zeure zerbitzari onartu gaituzu. Eta apalki eskatzen dizugu, Kristoren gorputz eta odola hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Izan gogoan, jauna, mundu guztian zabalduri dagoen zure eliza. Eramazu maitasun osora, Francisco gure aita santuarekin, Osinazio gure gotzainarekin eta elizgizon guztiekin batean. Era berean, izan gogoan, jauna, Kristeko itxaropenean joan diren gure zenideak. Gaur gogoan ditugu, Javier eta bere familian hildakoak, Rosario eta Jose. Eta hildako guztiak, aritzazu zeure aurpegiaren argitan. Erruki zakizkiguarren gu guztiok betiko bizia irits dezagun, jangoikoaren ama Maria Virginia doatzuarekin, haren senar Jose santuarekin, apostolu santuekin, San Andres eta bere lagun martiriekin, eta gizaldi guztietan zure adizkide izan diren santuekin. Haiekin batean, gore zaitzagun, Jesukristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri jangoiko aita alguztidun horri, Espiritu Santuarekin batean, ospetaintza guztia, gizaldi eta gizaldi guztietan. Amen. Salbatzaileak agindu eta erakutziari jarraituz, beldurgabe esan dezagun. Gure aita zeruetan zerana, santu izan bedi zure izena, etor bedi zure erreinua, egin bedi zure naia zeruan bezala lurrean ere. Emaiguzu gaur egun honetako ogila, barkatu gure zorrak, guk ere gure zordunei barkatzen diegun eskero. Ez gaitzatzu utzi tentaldian erortzen, baina atera gaitzatzu gaitzetik. Atera gaitzatzu jauna gaitz guztietatik, emaiguzu pakea gure egunotan. Gure errukiari esker, pekatutik garbi bizi gaitezen eta estualdietan sendo, betiko zorionaren itxaropenean Jesukristo gure salbatzailea noiz etorriko den zai gaudela. Zurea duzu erregetza, zurea kospe eta indarra orain eta. Jesukristo gure jauna, zuk esana da apostoluei pakea usten dizuet nire pakea ematen.
Begira zure Elizaren sinismenari eta ez zure pekatuei, eta zure gogoa den bezala emaiozu Elizari bakea eman batasuna. Errege bizi baitzerak izaldi eta gizaldietan, jaunaren pakea beti zuekin, Jangoikoaren bildotza, zuk entzen dezu munduko pekatua, erruki jauna. Jangoikoaren bildotza, zuk entzen dezu munduko pekatua, erruki jauna. Jangoikoaren bildotza, zuk entzen dezu munduko pekatua, emaiguzu pake. Ona hemen, jangoikoaren bildotza, ona munduko pekatuak entzen duena, zoriontzuak maiontara deituak. Jauna, ni ez naiz inor zunere etxean sartzeko, baina ezazu izbat eta sendatuko. De Jesús, aldarean, ordena ezaitu, bihotzean. Aude Jesús, aldarean, gordena izaitut bihotzean. Zeruetako jaun handia, egin igure janaria. O maitetasun hogariean, gizonarentzat gehiegia. Gizonarentzat gehiegia. Hor zaude Jesus, aldarean, gordena izaitut bihotzean. Hor zaude Jesus, aldarean, gordena izaitut bihotzean.
Egin dezagun otoitz. Ogi bat, beraz janaritu gaituzu jauna, zure martiri santuen oroipena ospatu dugun honetan, apalki eskatzen dizugu jauna, iraun dezagula, zuganako maitasunean denok bat eginik, iraupenari agindutako betiko zaria irits dezagun. Jesukristo gure jaunaren bitartez, eta 9 urreneko otuitz egingo dugu orain, Maria sortzez garbia, begira ezaiozu, zure begi errukitsuakin, zure gana datozen zure seme alabei, konfidantza eta maitasunez datoz, zure laguntza eskatzera eta eskerrak ematera miragilearen medailaren opariagaitik. Nuestra Señora ordenó a Sor Catalina que fuera acuñada una medalla según el modelo que ella misma le había diseñado. Después le dijo: cuantas personas la lleven recibirán grandes gracias que serán más abundantes de llevarla al cuello y con confianza. Esta es la gran promesa de la medalla milagrosa. Agradezcámosle tanta bondad y escudemos siempre nuestro pecho con la medalla que es prenda segura de la protección de María. Eta orain gure eskaria egiten dugu, hacemos ahora la petición que queremos alcanzar en este novenario. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo, bendita tú eres entre todas las mujeres, y bendito es el fruto de tu vientre Jesús. Santa María, Madre de Dios, ruega por nosotros pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén. Oh María, sin pecado concebida, ruega por nosotros que recurrimos a ti. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo, bendita tú eres entre todas las mujeres, y bendito es el fruto de tu vientre Jesús. Santa María, Madre de Dios, ruega por nosotros pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén. Oh María, sin pecado concebida, ruega por nosotros que recurrimos a ti. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo, bendita tú eres entre todas las mujeres, y bendito es el fruto de tu vientre Jesús. Santa María, Madre de Dios, ruega por nosotros pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén. Oh María, sin pecado concebida, ruega por nosotros que recurrimos a ti. Egin dezagun otoitz. Zure ama sortzez garbia, ezin kanta ala mirariz edertu zenuen jaun Jesukristo. Iguzu bere laguntzari esker, beti ari garenok, zure laguntza eske beti ari garenok, betiko zoriona iritsi dezagula. Jesukristo gure jaunaren bitartez. Jauna zuekin, eta zure espirituarekin. bedinka zaitzatela jangoiko ahal guztidunak, aitak eta semeak eta espiritu santuak, zoazte jaunaren pakean, Geru bate Mariari, dio gracias betea, angoiko haren semeari, emango diozu sortzea. Goizarratz eta eguerditan, ama goresten zaitu. Aingeroaren hitzak berak,
Arratsaldeon, Errosario Santua. Gurutze santo zeinagaitik, gudetzai gaiti, libra gaitzatu gure jau jangoikoamen. Aitare zemaren espiritu santo zinelmen, ireki jaunan ere Espainiak. Zato zene jainko. Aintza itarita zemarita espiritu santuari, Graziasko ama gordetan paratu gaitzatzu orain eta beti gure eriotzak orduan, lehengo gertakaria jangoikoaren zemaren piztuera. Gure eta zeru eta zerana santu izan bedi zure izena. Etor bedi zure reinua egin bedi zure naia, zeruan bezala lurrean ere. Agur Maria Graziaz betea jauna dago zurekin. Bedenkatu zazun andre guztien artean, eta bedenkatua da zure sabeleko frutua Jesus. Agur Maria Graziaz betea jauna dago zurekin. Bedenkatu zazun andre guztien artean, eta bedenkatua da zure sabeleko frutua Jesus. Agur Maria Graziaz betea jauna dago zurekin. Bedenkatu zazun andre guztien artean, eta bedenkatua da zure sabeleko frutua Jesus. Agur Maria Graziaz betea jauna dago zurekin. Bedenkatu zazun andre guztien artean, eta bedenkatua da zure sabeleko frutua Jesus. Agur Maria Graziaz betea jauna dago zurekin. Bedenkatu zazun andre guztien artean, eta bedenkatua da zure sabeleko frutua Jesus. Agur Maria Graziaz betea jauna dago zurekin. Bedenkatu zazun andre guztien artean, eta bedenkatua da zure sabeleko frutua Jesus. Agur Maria Graziaz betea jauna dago zurekin. Bedenkatu zazun andre guztien artean, eta bedenkatua da zure sabeleko frutua Jesus. Agur Maria Graziaz betea jauna dago zurekin. Bedenkatu zazun andre guztien artean, eta bedenkatua da zure sabeleko frutua Jesus. Agur Maria Graziaz betea jauna dago zurekin. Bedenkatu zazun andre guztien artean, eta bedenkatua da zure sabeleko frutua Jesus. Agur Maria Graziaz betea jauna dago zurekin. Bedenkatu zazun andre guztien artean, eta bedenkatua da zure sabeleko frutua Jesus. Aintza itarita zemarita espiritu santuari, Graziasko ama gordetan paratu gaitzatu orain eta beti gure eriotzak orduan, bigarren gertakaria, jangoikoaren zema zerura igotzea. Emaiguzu gaur egun ontako bila barkatu gure zorrak, bere zordunei barkatzen diegun ezkero, eta ez gu tentaldira eraman baizik atera gaitzatu gaitzetik amen. Santa Maria jangoikoaren ama regutu ezazu gu pekatarion alde, orain eta gure eriotzak orduan amen. Santa Maria jangoikoaren ama regutu ezazu gu pekatarion alde, orain eta gure eriotzak orduan amen.
Santa Maria Jangoikoaren ama regutu ezazu gu pekatarion alde, orain eta gure heriotzak orduan, amen. Santa Maria Jangoikoaren ama regutu ezazu gu pekatarion alde, orain eta gure heriotzak orduan, amen. Santa Maria Jangoikoaren ama regutu ezazu gu pekatarion alde, orain eta gure heriotzak orduan, amen. Santa Maria Jangoikoaren ama regutu ezazu gu pekatarion alde, orain eta gure heriotzak orduan, amen. Santa Maria Jangoikoaren ama regutu ezazu gu pekatarion alde, orain eta gure heriotzak orduan, amen. Santa Maria Jangoikoaren ama regutu ezazu gu pekatarion alde, orain eta gure heriotzak orduan, amen. Aintza, Santa Maria Jangoikoaren ama regutu ezazu gu pekatarion alde, orain eta gure heriotzak orduan, amen. Hasiera zen bezalaxen orain eta beti gizalietan, amen. Graziasko ama gordetan paratu gaitzatu orain eta beti gure heriotzak orduan, hirugarren gertakaria Espiritu Santuaren eto. Gure aita zeru eta zerana santu izan bedi zurena, etor bedi zure reinua egin bedi zure naia, zeruan bezala lurrean ere. Agur Maria Graziaz betea jauna dago zurekin. Bedenkatu zasun Andre guztien artean, eta bedenkatua da zure sabeleko frutua Jesus. Agur Maria Graziaz betea jauna dago zurekin. Bedenkatu zasun Andre guztien artean, eta bedenkatua da zure sabeleko frutua Jesus. Agur Maria Graziaz betea jauna dago zurekin. Bedenkatu zasun Andre guztien artean, eta bedenkatua da zure sabeleko frutua Jesus. Agur Maria Graziaz betea jauna dago zurekin. Bedenkatu zasun Andre guztien artean, eta bedenkatua da zure sabeleko frutua Jesus. Agur Maria Graziaz betea jauna dago zurekin. Bedenkatu zasun Andre guztien artean, eta bedenkatua da zure sabeleko frutua Jesus. Agur Maria Graziaz betea jauna dago zurekin. Bedenkatu zasun Andre guztien artean, eta bedenkatua da zure sabeleko frutua Jesus. Agur Maria Graziaz betea jauna dago zurekin. Bedenkatu zasun Andre guztien artean, eta bedenkatua da zure sabeleko frutua Jesus. Agur Maria Graziaz betea jauna dago zurekin. Bedenkatu zasun Andre guztien artean, eta bedenkatua da zure sabeleko frutua Jesus. Agur Maria Graziaz betea jauna dago zurekin. Bedenkatu zasun Andre guztien artean, eta bedenkatua da zure sabeleko frutua Jesus. Agur Maria Graziaz betea jauna dago zurekin. Bedenkatu zasun Andre guztien artean,
eta bedenkatua da zure sabeleko frutua Jesus. Aintza aitari eta semari eta Espiritu Santuari, graziasko ama gordetan paratu gaitzatu orain eta beti gure eriotzak orduan, laugarrengo gertakari Andre Maria zerura jasotzea. Emaiguzu gaur egun ontako barkatu gure zorra. Guk ere zordunei barkatzen diegun eskero eta ez gu tentaldira eraman, baizik atera gaitzatu gaitzetik amen. Santa Maria Jangoikoaren ama regutu ezazu gu pekatarion. Orain eta gure heriotzak orduan amen. Santa Maria Jangoikoaren ama regutu ezazu gu pekatarion alde. Orain eta gure heriotzak orduan amen. Santa Maria Jangoikoaren ama regutu ezazu gu pekatarion alde. Orain eta gure heriotzak orduan amen. Santa Maria Jangoikoaren ama regutu ezazu gu pekatarion alde. Orain eta gure heriotzak orduan amen. Santa Maria Jangoikoaren ama regutu ezazu gu pekatarion alde. Orain eta gure heriotzak orduan amen. Santa Maria Jangoikoaren ama regutu ezazu gu pekatarion alde. Orain eta gure heriotzak orduan amen. Santa Maria Jangoikoaren ama regutu ezazu gu pekatarion alde. Orain eta gure heriotzak orduan amen. Santa Maria Jangoikoaren ama regutu ezazu gu pekatarion alde. Orain eta gure heriotzak orduan amen. Santa Maria Jangoikoaren ama regutu ezazu gu pekatarion alde. Orain eta gure heriotzak orduan amen. Aintza, Santa Maria Jangoikoaren ama regutu ezazu gu pekatarion alde. Orain eta gure heriotzak orduan amen. Hasiera zen bezala zen orain eta beti gizalietan amen. Graziasko ama gordetan paratu gaitzatu orain eta beti gure heriotzak orduan, bosgarren gertakari Andre Maria zeruko eta lurreko erreginak koronatua. Gure aita zeru eta zerana santu izan bedi zure izena. Etor bedi zure reinua egin bedi zure naia, zerua bezala lurrean ere. Agur Maria graziaz betea jauna dago zure. Bedenkatu zazun Andre guztien artean, eta bedenkatua da zure sabeleko frutua Jesus. Agur Maria graziaz betea jauna dago zure. Bedenkatu zazun Andre guztien artean, eta bedenkatua da zure sabeleko frutua Jesus. Agur Maria graziaz betea jauna dago zurekin. Bedenkatu zazun Andre guztien artean, eta bedenkatua da zure sabeleko frutua Jesus.
Agur Maria Graziaz betea jauna dago zurekin. Bedenkatu zazun andre guztien artean, eta bedenkatua da zure sabeleko frutua Jesus. Agur Maria Graziaz betea jauna dago zurekin. Bedenkatu zazun andre guztien artean, eta bedenkatua da zure sabeleko frutua Jesus. Agur Maria Graziaz betea jauna dago zurekin. Bedenkatu zazun andre guztien artean, eta bedenkatua da zure sabeleko frutua Jesus. Agur Maria Graziaz betea jauna dago zurekin. Bedenkatu zazun andre guztien artean, eta bedenkatua da zure sabeleko frutua Jesus. Agur Maria Graziaz betea jauna dago zurekin. Bedenkatu zazun andre guztien artean, eta bedenkatua da zure sabeleko frutua Jesus. Agur Maria Graziaz betea jauna dago zurekin. Bedenkatu zazun andre guztien artean, eta bedenkatua da zure sabeleko frutua Jesus. Agur Maria Graziaz betea jauna dago zurekin. Bedenkatu zazun andre guztien artean, eta bedenkatua da zure sabeleko frutua Jesus. Aintza aitarita semarita Espiritu Santuari, Arruki jauna, Kristo Ruki, Arruki jauna, Andre Maria Santua, Ainkoaren ama Santua, Virginia Santua, emakume guztien artean bedenkatua, gizariaren ospea, Ainko herriaren aintza, Elizaren irudi argia, zorionekoa sinistu zenuelako, zorionekoa itxaro zenuelako, zorionekoa maitatu zenuelako, Elizaren ama, batasunaren ama, misioetako ama, gizon emakume guztien ama, grazi guztien etorbidea, gure bizita itxaropena, itxasoko izarra, zeruko posa, zerura jasotako erregina, aingeruen erregina, santu guztien erregina, izariaren erregina, familiaren erregina. Hangoikoaren bildotza zukentzen dezu munduko pekatua, hangoikoaren bildotza zukentzen dezu munduko pekatua, hangoikoaren bildotza zukentzen dezu munduko pekatua, otoitzegizu gure alde jangoikoaren amadone horrek, otoitza jainko jauna, pozez bete zenduen mundua Jesukristo zure semea gure jaunare piztu. Haren ama Maria beti Virginiaren otoitzez, betiko salbamena eman diozu gizariari. Zu Jesukristo gure jaunaren tartez, arreitoketako amarginari salbia. Agur erregina, ama arrukiorra, gure bizi gozo eta itxaropena agur. Zuri deiez gaude baren umer bestetuo, zuri aiezka antzita negar herri honetan. Ea bada itzulitzazu gure bitarteko norrek, itzuli guana zure begi errukitzoiek. Eta arbeste honen ondoren, erako zaiguzu Jesus, zure sabeleko seme bedenkatu hori. O Bios bera, o errukiorra, o Maria Virginia gozoa. Otoitzegizu gure alde jangoikoaren amadone horrek, Jesukristo gure jaunaren agindua irabazi zagut,